gaiak zeresan handia ematen segitzen du. Frantziako administrazioak zeinu diakritikoak arautzeko zirkularra tarteko arazo asko izan dituzte guraso batzuk. Hain zuzen, guraso horiekin egongo gara gaurko saioan beren bizipenak hurbiletik ezagutzeko. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan zeinu diakritikoen gaia hurbiletik ezagutzeaz gain, gaur bertan Etxepare lizeoan iraganen elkarretaratze baten irudiak ere proposatuko dizkizuegu. Eta nola ez? Ostirala izan da, asteburuari begira ere jarriko gara eta planak aipatuko ditugu. Ongi etorri iparraldearen orenera! Azparneko ikasle batek Baionan gertatutako bortxaketa bat salatu ondotik, elkarretaratze antolatu dute Baionako Bernat Etxepare lizeoko ikasleek gaur goizean. Ikasleek erasotuari sostengoa helarazi diote eta edozein formako erasoen kontra agertu dira hitzartze baten bidez. Ez dugu edozein formako erasorik onartuko. Izan da kalean, etxean, lizeoan edota sare sozialetan ere. Erasoak babesten dituen gizarte heteropatriarkatua suntsitu dezagun. Philip Lemoine Zurzur Baionako orain arteko suprefetak agur esan dio karguari. Azken 2 urteetan izan da Baionako suprefeta eta orain Pariseko polizien prefeturako idazkari nagusia izanen da. Pirineo Atlantikoetako prefetak ez du oraindik jakinarazi zein izanen den suprefeta berria, hori bai, etxe bizitzaren gaia lantzeko beste postu bat egonen da suprefetaren ondoan. Etxe bizitzaren gaia arduratuko den zuzendaria hain zuzen, Joel Gras izanen da. Haurren izenen gaiak zeresana ematen jarraitzen du. Duela pare bat hilabete Hego Euskal Herrian Gasteizko epaile batek euren alabari Azia izena jartzea galarazi zien guraso batzuei. Orain berriz Okzitanian Artus erabiltzea debekatu die mutikoaren gurasoei. Baina Ipar Euskal Herrian ere 11 buruhauste izan dira hau guztia arautzen duen Frantziako estatuan dagoen legea tarteko. Bada lege bat Frantzian, 2014koa, eta lege horrek dio frantses alfabetoan erabiltzen ez diren zeinu diakritikoak ezin direla erabili. Estatu mailan azken urteetan Frantz Haur Bretainiarraren kasua izan bada ere mediatikoena. Baina ez dantzi behar hemen ere Donimaleru izunen Ibanez izeneko ama batek ezin zantziora bere deitura eman aurrari, justuki enie hori bazerako. Ama hori Alessandra Ibanez dugu. Ils ont refusé le tilde sur le nom de famille Ibanez. 2017an bere lehen semea jaio zenean, honi Ibanez abizeneko enea errefusatu baitzioten Baionako erregistroan. 2018an Frantzen gurasoek epaitegietan aurraren izena enearekin onartzea lortu zutenean. Donc là je me suis dit, hurra, victoire, ils ont réussi. Bretainiarren garaipenak auspotuta bereari ekin zion berriro ere. Facebooken talde bat sortu zuen Euskal Herriko beste kasurik zegoen jakiteko. J'ai eu un contact d'une maman, d'une petite Maagnou. Eta Donapaleuko erregistroan Maaño izeneko aurraren gurasoek izandako arazoen berri izan zuen. Hor esplikatu zidaten ez zutela onartzen ahal Maaño izena tilde batekin, beraz errefusatu nuen izenpetzea deklarazio ofizial hori, eta beraz zonbait astez gure alaba klandestinoa bezala zen edo ez deklaratua. Hilabeteren buruan epaitegian beren argumentuak adirazi eta izena onartzea lortu zuten. Argumentuak bi arlotakoak ziren, bat ziren argumentu juridikoak, nun esplikatzen zen burasuek dutela gaitasuna eien aurraren izenaren hautatzeko, eta hori da legeak markatzen duena, eta da ere gizakien eskubide bat, eien aurren izena, aurren interesa ez balin bada zalantzan, burasuek dute auturi egiten al, eta bestaldetik ziren ere argumento nola ganezake teknikoak, guk esplikatu ginuen gure familian Maaño izena zela amatxi baten izena, eta nahi ginuela ere familia lotura hori errespetatu, eta lotura hori pixka bat zalantzan ezartzen zela, bazuela Maaño horrek Iñaki duen oseba edo otio bat, eta arek tilde bat ikindatzen zela, eta azkenik gainera frantsesez Maaño tildeak entzen balima da, egiten du mano, eta mano da manometr edo izen tekniko batzu ez direnak politak bat ere, beraz aurraren interesa ere zalantzan izaten atzera. Ibanezek ere beren txostena eta argumentua baliatu zituen eta 2020an bi familiek beren helburua lortu zuten.
Eta gaur egun Baionako auzitegiak gurasoen eskaera gehienak ontzat ematen baditu ere, gauza ez dena normala da, gurasoek behartuak direla egitea desmartxa hori osokorki, hor bat sortzen delarik badituzu beste arrangura batzu, zinez eta joatea auzitegi batera, zure derecho fundamentalaren defenditzera. Gurasoei prozesu hau errazte aldera eta ondorioz, epaitegietan bukatu ez ezaten, molak lege bezala ezagun egintzenak artikulu bat zuen zeinu hauek onartu zitzaten, baina konstituzionalak bertan bera utzi zuen. Eta bere joa izan da, frantses alfabetoan erabiltzen ez diren zeinu diakritikoak erabiltzeak, suposatzen zuera norbanako bati eskubideat emaitea, frantsesa ez den hizkuntza batean administrazioekin edo zerbitzu publikoekin aritzeko. Eta ondorioz, momentuz bederen, einea duten izen abizenak epaitegietan onartu beharko dira. Arratsaldeon berriz ere ikusentzuleok, ostirala da, beraz planak proposatzeko unea iritsi zaigu eta lehenengo plana Nerea aurkeztuko digu, ez da Nerea? Euskal Herriko Mus txapelketara joateko gonbidapena, parte hartzaileentzat bederen, Xenafartarren txanda delako, 14. edizioa 2022 ondarrean hasi ziren eta beraz, aitzina jarraitzen dute kanporaketa horiek eta gaur arratsaldeko 8:00 Izturitzen artetxean, esan bezala Xenafartarren zatzita, gauntan sailkatuko diren bikoteek, Xenafarroako finaletan parte hartuko dute alduden, martxoaren 11 eta ondotik sailkatuak izan ez gero, finalaren egun handia izanen da Bizkaian, Zornotzan, martxoaren 25. Osongi, eta beste plan bat ere proposatuko digu Nereak iganderako, zein izango da plan hori? Xiberura joanen gara, maskaraden sasoina gainean dugulako, aurten mauleko gazteen eskutik, orotara 13 herri eginen dituzte, 13 herri izan dira maskarada eskaintzeko hautatuak, eta noski maulen hasi, eta maulen amaituko da apirilaren 22an, beraz, larun batetan edo igandetan aldatzen doa, 13 herri horietatik gaindi ibiliko dira, badakizu egoitzean barrikadak, auzo izaten dira normalki, eta emanaldi nagusia Bazkalostean herriko plazan, beraz galdu ezineko zita urtero legez Zuberoako maskaradak. Eta asteburu honetan ere, Hendaiak bertsolaritzari loturiko beste hainbat hitzordu proposatuko ditu, eta lehenengoa gaur bertan iraganen da, haizea dator ekimenaren baitan, bertso saio bat proposatuko dutelako Hendaiako Enbata gaztetxean. Ibai Lekuona, Irati Aizpurua, Martxel Agirre, Garikoitz Agirre, Mailan Etxoperena eta Aitor Zerbie bertsotan arituko dira 7:00 aurrera. Eta horretaz gain, bihar, Ipar Euskal Herriko Harrera Elkartearen alde ere, bazkari bat proposatuko dute eta ondotik bertso saio berri bat iraganen da. Amets Arzaius, Nerea Ibarzabal, Una Iturriaga eta Alaia Martin bertsotan arituko dira eta Maialen Arzaius gai emaile lanetan ibiliko da. Ikusentzuleo, hauxe izan da guztiak, gaurko saioa aurreko urteko maskaraden irudiekin agurtuko dugu. Igandean itzuliko gara astekariarekin eta bitartean nola ez, izan ongi. Biba Xiberua!